Kaixo, driveren kalkulu horria erabiltzen ikasten jarraituko dugu. Ariketa honetan zera daukagu. Galdeketa bat eginda gazte batzuen artean zenbat ordu ikusten duten galdetu zaie eta erantzunak honako hauek izan dira. Erantzun guztiak banan-banan sartu ditugu jasotako datuak izeneko zutabe honetan. Badakizu zenbat datu jaso diren jakin nahi baduzu, agindu bat erabiliko dugula. Count, agindua, hemen daukagu, eta zenbatu behar dugu, hemendik honaino. Orduan arrastatuko dugu, askatuko dugu, itxiko dugu parentesiak, enter, eta hemen daukagu. 16 datu jaso dira. Datu guzti horiek ezberdinak dira, eta estadistikoki lantzeko taldekatu behar ditugu. Ikusten dugu balio guztia daudela 0 eta 4 artean. Orduan tarteak egingo ditugu eta egokiena izango zen 4 tarte egitea. 0tik batera, batetik bira, bitik hirura eta hirutik laura. Maiztasun taula bat osatuko dugu. Hasiera batean, lehenengo zutabean, aipatutako tarteak egingo ditugu. Eta tarte horiei klaseak esango diegu. Klase bakoitza bere ordezkaria izango du. Ordezkari bezala tartearen erdigune hartuko dugu. 0 bat tartean, 0,5, 3 lau tartean, 3,5 izango da ordezkaria. Maiztasun absolutuak. Nola lortu tarte bakoitzean dagoen elementu kopurua. Hau da, jasotako datu guztien artean, zenbat dauden 0 bat tartean, esate baterako. Agindu bat erabiliko dugu. Agindua da ingeleseko frequency. Idazten hasten garenean, berehala agertzen da agindua, eta agindu horretan jarri behar dugu alde batetik. Datuak, hemendik honainokoak, koma, eta beste alde batetik tarte hoien amaierak. Hoiek. Bukaeran parentesi itxiko dugu, eta enter sakatuta hor daukagu maiztasun absolutuen zutabea eginda. Esan nahia, 2 datu daude tarte honetan, 6 datu daude tarte honetan, 5 tarte honetan eta 3 tarte honetan. Demagun mutur bat aldatzen dugula 2,6 dagoen tokian esate baterako, 2 jartzen badugu, 2 maiztasun absolutu hauek aldatu dira. Hemen 6 eta hemen 5 geneukan, baina 2,6 zenbakia aldatzerakoan 2 jarri dugu eta honetara pasatu da. Atzera egingo dugu egindako aldaketa desegiteko. Beraz, gogoratu. Driven gaudenean, driveko kalkulu horria erabiltzen ari garela, klaseak egin behar baditugu, tarte irekia ezkerraldetik eta itxita eskumaldetik egingo ditugu. Lehenengo tartea izan ezik, guztiz itxia izango baita. Maiztasun taula zabaltzeko formulak erabili behar ditugu. Maiztasun erlatiboen zutabea betetzeko hauxe egingo dugu. Hemen dagoen maiztasun erlatiboa izango da balio hau, zati elementu kopurua, 16. Kantitate finkoa da, orduan zenbakia bera jarri behar dugu. Kantitate honek adierazten du batetik zenbatetan gertatzen diren tarte honen barruko elementuak. Arrastatzen badugu, maiztasun erlatibo guztiak agertzen dira. Maiztasun erlatibo guzti hauen batura bat izan behar da, egiazta dezagun. Hemen kokatuko gara eta batura egiteko sum agindua erabiliko dugu, parentezien artean, zeintzu dira batu behar ditugun elementuak, guzti horiek. Itxi parentesiak, enter, eta ondo egin dugu. Maiztasun absolutu metatuak. Lehenengo lekuan agertu behar den balioa,
maiztasun absolutua buelta. Enter, eta hemendik aurrera, berdin, aurreko balioa, gehi, lerro berean dagoen maiztasun absolutua. Hauxe, enter, eta karratu txikentatik tiratuta, azken elementua, laginaren tamaina izango da, hau da 16. Askatuko dugu, eta ondo atera da. Maiztasun erlatibo metatuak. Lehenengo elementua, maiztasun erlatibo hau izango da. Enter, eta hortik aurrera, bigarren elementu izango da. Lehenengo elementuaren balioari, joatea gehitzen, lerro berean dagoena. Enter, eta hor daukago hau eta honen batura. Karratutik tiratzen badugu, azken elementua bat izan behar da. Ondo egin dugu. Ariketa honetarako maiztasun taula osatu dugu. Jarraian ariketa bat proposatzen dizut. Datu guzti hauek jaso dira, egin banaketa honi dagokion maiztasun taula osoa.